Kaixo laguna, gu Maienetan ere gara eta 12 urte ditugu. Instituto de Salden ikasten dugu. Ni Maria Zulandaren biografia azalduko dizuet. Eta ni kokodrilo Abeazpiko ipuina pizkatxo bat kontatuko dizuet. Maria Zulanda erreterian jaio zen. 30 liburu baino gehiago ditu. Liburu hauek hainbat hizkuntzatan itzulita daude. Maria Zulanda 2 sari irabazi ditu. Bat 1992an eta beste bat 1991an. Kokodrilo Abeazpian. Gure protagonista JJ oso arrunta zen, bere bizitza oso arrunta zen eta lana oso arrunta zuen. Baina egun batean ohetik jalkitzen ikusi zuen kokodrilo bat bere ohe azpian. Orduan kezkatzen hasi zen. Bere bizitza ja zen izango oso arrunta, bere zen izango oso arrunta, baina nola esango zion jendeari zeukala kokodrilo bat bere ohe azpian. Eta kezkak handiagotzen joan ziren. Eta orduan jefeak lanetik eman zion oporraldiak. Bera ezin zuelako lan egin oso estresatuta zegoelako. Eta Jakin nahi baduzue nola bukatzen den liburua, irakurri. Bueno, eskerrik asko.